Bigarrengo platera. Eta bigarrengo plateran, postria. Fruta bat. Ze fruta? Anana. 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 Nola egin da? Erretegian. Erretegian, toke berezi batekin. Bai. Parrillan egin da. Parrillan egin da. Eta nolatan? Nola ikusi nuen nola egiten zen, baina osoaz, esan nuen, dastatuko dut. Azalda guzti dola osorik? Bai, dastatuko dut, nola dagoen. Eta gustokoa izan zidan, eta horregatik. Animatzen egitea. Animatzen naiz. Eta gero, asko saltzen da, Asko saltzen da, Bai. Hori da, eta mendikan aurrera gehiago. Txorienekoak jutu marin badia. Bai, noski. Dano bat ez june, banan, Gipuzkoarrak bai, banan, mesedez. Hori da. Bueno, lanean hasteko prest, eta lehen labizi osagaiak esango dizkizuet. Anana, azukrea, anana eta azukrea. Listo, bi osagaiekin ea zara egiten dugun, ezta? Bai. Hasi martxa. Guk, dena egin baino, egingo dugu laurdenak. Horda, txikia. Eskerrik asko. Bai. Hori da, razillo bat hausin izango lideritzatek, ez da? Bai. Hori da. Kentzen diogu enborra. Hori da, bai. Hori gogorra gelditzen da, hobeto kentzia. Bai, kentzia hobeto, bai. Hori da, bai. Gero. Pixka lagundu, gola ireki, ez da? Bai. Azaletik solta egiten dugu. Bai. Gero hobeto erabiltzeko edo mosteko gero zatetan. Platertxo bat. Bai. Eta nun ikusi zenuen? Zerekutan? Beste lurralde batean o hemen Euskal Herrian? Hemen, baina da egiten da asko Brasilen. Brasilen. Bai. Han izan zea Brasilen? Ez. Ez. Beste bidaitxo bat. Beste bidai bat, hori da. Langileatxako ideitxo bat. Hori da. Ara joan baldin bada grabatzea, jo jongo beha, ez da? Bai. Hori da. Venga. Baina gaur hemen gaude, eta bagoaz gure parrillara. Botatzen diogu azukrea laguntzeko. Hori da. Baina kontuz eduki behar da, zeren azukrea ikatzagaz egiten du zera jama. Hori da. Zua pizten da, ez da? Bai. Da hemen kontuz, guri txorien arregabe, Usten diogu... Xeri lazai, gaur xeringo, hau inbitartian kontu kontari hemen txen. Azkenean. Parrilla prest daukagu. Hori da, hola xen, tramankulo berezionekin. Hola xen nahiko? Bai, hola xen nahiko. Hola xen nahiko, ez da? Bai. Zer berezi tresnak, ez da? Bueno, gauza desberdinak... Forma desberdinak egin badute horretarako, ez da? Horretarako, bai. Hau erabiltzen duzu, bai pina egiteko eta pentsatzen dut arraiare, bai. Arrai txikiak, gero egingo dugun txiperoi bau... Bai, beste egunetan egingo ditugunak, eta hola, ondo. Hemen ikusten dut baitare bestera, hau, atzo erabili genuen, almejak zabaltzen. Almejak zabaltzen. Hori da. Eren egun kotxinillo bat. Hori da. Da izan ezko gaur egun lanpernak eta loko gauzake, horretako balio du. Badakizue, gaur ez dut esango nun erosteko aukera daun, baina erosina izan ezkeo gaur egun bilatzeko aukera erresa. Eta hemen, kasu honetan, hau arraientzako taula. Bai. Jarra, Hemen, arraiak, rodabailuntzako ere ondo. Bai. Igual hemen alde hauetatik guk, bai, borobil... desberdinak. Hori da, bai. Erreboluen forma berdinekoa. Hola, borobilen erabiltzen dugu, baina, hori beste aukera bat. Gero hemen daukagu beste bat, ja, desberdina eta handiagoa. Zerra, parrilla baita ere? Bai. Kontuz. Hemen sartzen dela ikatxa, Bai. Eta goian ipintzen da parril borobiltxoa. Baina hau adibidez, aktibo beste egun batean erakutziko diguzu, ezta? Bai. Bihar edo etzi. Bai. Martxan jarriko dugu, ezta? Martxan jarriko dugu, bai. Hori, hau utzi hemen txelurrian, bai, hortxen. Orduan, bihar edo etzi, hemen piztu berrian zea parrilla, hortxen piztuko dugu. Aha. Zarki ba, ze mortikoa? Ondo, hemon diogu buelta, a ber, bat dagoen azukrea karamelizatzen.
Hombre, hau ez da modu hola iserita zea parrilla enoteko. Bai. Baina, bueno, hau bitartean biru kontu kontatuz, mentxe neharki gabe. Eta lanean gaude, Hori da, kontrolatzen, ezta? Hori da, haizu, zure ibilbidea, zer datorkizu? Zure gure zuengan, etxean, orain zaude jatetxe berriarekin, baina etxekoak izan dute baita ere jatetxea, ala zu izan zea lehen da bizikoa? Etxekoak ez, baina izeko batek zeukan plentxean. Restaurante bat, eta hor hasi nintzen laguntzen, gero udetan joaten lanera, eta hortik beste bat. Hori da, zaletasuna hor sortu zitzaizun, baina gero eskolatik pasatzea. Bai, hoberena zen, eskolatik pasatzea. Hori da, titulu batea. Bai, eta gero beste ezer gauzak ikasi, eta gero ja... Praktikak ere, bai, leku desberdinetan. Bai, hori da. Adibidez, lekutan ibilizea praktikak egiten. Bueno, egon nintzen eskolan egonda, gure kasuan, joan ginen kafean txokira, nola zen, unibertsitaterako zen handiena eta prestatuagoa zegoena, zen oso handia zen ezbero. Eta bertan, Fanirekin? Fani nire, bueno, hornadan joan zen. Hori da. Ba, esan hemendik pasako dala kafe antzokia, Bai, aukera izango dute. Hori da, bai. Baina, leheno esan dugu, Bizkaitarrak ere baditugula listan, eta horietako bada kafe antzokia. Baina bere momentu iritsiko da. Gaur nun gaude, hemen Fuentene berrian. Hori da. Zamudion. Hori. Aeroportotikan gertu, 5 minutua. Egizu, aeroportura basoazte. Hori da. Galditxo bat egin Fuentene. Hori da. Zamudion. Joatekoan izaten da beti presak abiltzen geha. Ez. Alboan gaude. Alboan. 2 minututan, Eta ego egazkina galdu. Hain gustora, eta ego egazkina galdu. Hori seguru, baina ez zarete izango lehenak, Hori da. Bueno, zemuz dijoa, errega beguri, kontu kontari. Ondo, ja dago. Kolori hartzen nahi da. Kolore hartzen. Hemen azken finean da karamelizatzen da. Bai. Eta ematen zaio hori katzaren ikutua, ez da? Bai, karamelizatu, baina ere hartzen du beroa eta hasten da. Bai, haizu badezietzen, dazatzeko, Lantxen dajan izan dut karamelizatuta, baina parrillan sekula. Parrilla igual naturalagoa da. Bai, zeren. Azukra botatzen dugu, baina bakarrik laguntzeko. Zeren, ez badukazu igual, zu handi bat, ez da tostatzen beti berdin, baina azukrarekin bai. Hori da. Beira zenba joko ematen nahi zaigun parrilla, Hazi ginen, txerrikumiakin, gero txirrak egin ditugu, orain frutak, eta pentsatzen dut, bihar edo etzi, arraia baita, Baita, Ziarra izango dan, zuek adiegon, horreztu izango. Badakizue, Bizkaian dagoela erretegi famoso bat. Bai. Aspen, bai. Aspen Txondon, Etxeberri. Ark egiten du guztia. Guztia egiten du. Egiten ditu lanpernak, eta angulak ere bai. Angulak ere bai. Gau kasi gara egiten kizkilloia. Kizkillon? Bai. Hori da, zegoixua. Bueno, Urko, kontu egutzi eta azken ikutu eman da... Ondo dago ja, Ondo, atetzen moduan? Bai. Hori da. Kenduko dugu hemendik? Bai. Nik. Otxen, venga, ikusten den bezala. Eta guazen barrura. Eta barrura. Bueno, orain... Kolore polita, Bai, kolore polita dauka. Orain, moztu egingo dugu. Bona, zatiak. Zatiak horrela. A ber, ondo egin dauden, ikusiko dugu. Venga, nahi duenak igual horrela, beti danik ateratzen den modura. Zut dotore jarri, gero argazkia aterako diogu. Gure webgunean ipintzeko, argazki bezala, eta momentu honetan dotore nik emateko. Azken, beste bueno, hori da. Bat, begilai lehenengo itxurai,
Eta gero, jateko orduan. Horrela. Zu pentsatu, ateratzen da nien platera horrena itxurekin azitzen gehalego. Ez itxura ona. Oso ondo, ze dotore, itxura ona. Apaintzeko zerbait falta du? Izoski bat. Izoski bat, ekarreko izut? Bolatxo bat, bai. Bale, banator. Hemen ez negaina arrotua, ikutu bat, ezta? Bai. Erki ba. Elatua, zerrena dau? Marrubilak ez zean... Bai, marrubilak, amaroto tamen. Amareto. Amareto. Oneri. Botatzen diogu horrela karamelo apurtxo bat. Hori da, zeuk eginda karamelua? Ez. Hori da. Bueno, zuk erabiltzen duzu karamelua, ezta? Hori da. Zeuk eginda. Gaurko bigarrengo platera, anana parrilan eginda. Gure xeparen azken ukituak. Anana laurden bat hartu, zatitu eta azaletik askatu. Gainetik azukrea bota. Parrilan erre, amareto eta fruitu gorrien izozkiarekin lagundu. Prest, daztatzeko. Bai. Hori, aukeratuta dakat, ze pusketa izango dan. Zein izango da? Handiena, segura. Handiena ez teki minortiko eta kolore gehiena dakana, seguru. Hoxen. Kasualidades uste dela gaina ondilena, ez da? Bai. Eta lodilena. Barratzekotan, egia esan da, zati ona. Eta orain, etxean egin dezun helatua. Ezta? Amaretokin, fruituakin, fruitu gorriekin, ikuste itxura danez. Oso goxua, Etxean nago lagoen pixkat. Oso goxua dago. Oso goxua. Pixkatola naztu ezkeon. Oso goxua. Animatu zaitezte, ez baren bada kasue parrilla, plantxan. Eta parrian eukizkeo, frutare parrien iten hasi gaitezen, ezta? Hori da. Gaurkoatik bagoaz, bihar hemen izango gaituzue. Parrilla erabiliko dugu, arraia zerbait egingo dugu, ez dakit zer egingo duen. Baina zuek adi egon, eta hemen izango gaituzue ordu berdinean. Aio. Aio, agur. Ondo izan.